Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu jauna, Pasko honetan jaso ditugun doaien bidez, gure bizitzak benetako fruitua eman dezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, batzar nagusiaren aurrera ekarri zituzten apostoluak, eta apaiz nagusiak esan zien: ez algenizuen zorrotz agindu, ez irakasteko Jesusen izenean, zuek berriz Jerusalen osoa bete duzue zuen irakaspenez. Gainera, gizon horren heriotzaren erantzukizuna guri leporatu nahi diguzue. Pedrok eta beste apostoluek erantzun zieten: jainkoaren esana egin behar da lehenengo, gizakiena baino. Gure aurrekoen jainkoak piztu egin du, zuek egur batetik zintzilik hil zenuen Jesus. Jainkoak goratu egin du bere indarrez, buruzagi eta salbatzaile eginez. Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Gu gara gauza hauen testigu, gu eta esaneko eta jangoikoak Espiritu Santua ematen dien guztiak. Erantzun honek haien honetatik atera zituen batzarkideak eta hil egin nahi zituzten apostoluak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak, egin alaitxu haren naia, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guziak, egin alaitxu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zion Nikodemori: goitik datorrena guztien gainetik dago. Lurretik sortua lurrekoa da, eta lurrekoaz hitz egiten du. Zerutik datorrena guztien gainetik dago. Ikusi eta entzun duena aitortzen du, baina haren aitormena ez du inork onartzen. Haren aitormena onartzen duenak jainkoak egia dioela baieztatzen du. Izan ere, jainkoak bialdu zuenak jainkoaren hitzak esaten ditu, neurri gabe ematen diota bere espiritua. Aitak semea maite du eta haren esku jarri du dena. Semearengan sinisten duenak betiko bizia du, baina semearengan sinisten ez duenak ez du bizia ikusiko. Jainkoaren haserrea du gainean eta. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Pasko garaian, esan genezake apostoluen eginen liburuak baduela halako toki berezi bat. Eta apostolu haiek eukitzen zituzten zailtasunak eta agertzen zaizkigu hasieratik. Eta zailtasun horietako bat persekuzioa zen.
persegitu egiten zituzten Jesusen berri ona zabaltzeagatik. Baina horrek ez zituen ikaratzen apostoluak. Horregatik, apaiz nagusiari eta inguruko batzar nagusiko kide guztiei, Pedrok garbi esan zien Jangoikoaren esana kunplitu behar zuela gizakiena baino lehenago. Horrek ez du esan nahi haiek ez obeditzeko borondatea zeukatenik, edo lege normalak eta kunplitzeko intentziorik ez zutenik. Holakorik etzan esan genezake halako borondaterik ez zeukaten haiek kunplitu nahi zuten. Eta gainera Pedro eta danak Israelgo tradizioa eta bihotzetikan estimatzen zuten. Baino haiek ikusitakoa, haiek sentitutakoa, haiek aditutakoa, haientzako bizitzan gertatu zaien gauzarik importanteena ez zezaketen bildurrez bihotzean gorde besteekin konpartitu gabe. Eta horregatik modu duntan erantzun zion Pedro apaiz nagusieri. Esanez, bai, nolabait esateko, haiei ere obeditzeko intentzioa bazeukatela, ez zekatela inolako intentziorik haien kontra egoteko, baino Jangoikoari lehenago obeditu behar ziotela. Eta horrek amorrarazi zituen eta haien kontrako izugarrizko gorrotua sorrarazi zien garai hartako haundizki haiei. Esaten digu, Lukasek hori eta hitz horiek entzunda bere honetatik atera eta hil egin nahi zituztela apostoluak. Hala ere, apostoluek ez zuten bildurrik izan, konpartitzeko besteekin, haientzako hainen importantea zena. Eta ez dugu ez du behar, eta Pasko garaian bereziki gogoan hartzen dugu, baina urte osoan gauzarik erabaki horrena Jesusen piztuera izan duzela apostoluentzako eta gure erlijioan ere gertakizun historiko oinarrizkoena hoixe izan duzela. Eta horregatik ospatzen dugu 50 egunez. Halako poza adieraziz, Jangoikori eskerrona adieraziz, bere itxaropena sentituz gure bihotzean. Aurten, halako egoera bitxian bizitzea tokatu zaigu Paskoa. Baino horrek fededunei ez digu kendu behar esan genezake importanteena. Eta pentsatu behar dugu, eta honekin bukatuko dut, pentsatu behar dugu Jangoikoak emain nahi digun zoriontasuna, ez dela bakarrik umore honean egotea, farre algaraz, beti festan bezala. Eta hori ere gauza ona da. Jangoikoak nahi du umore honean egon gaitezela, Jangoikoak nahi du barre egin dezagula, Jangoikoak nahi du festa egin dezagula, gure ingurukoekin, gure adiskideekin, hori nahi du Jangoikoak. Baina berak eman nahi digun zoriontasuna hori baino askozaz ere sakonagoa da. Eta batzutan ere, naiz eta momentu txarretan egon, naiz eta serio egon, naiz eta sufrimendua eduki, barrenean Jangoikoak nahi du kristauak ez dezala galdu zoriontasun hori. Eta azken finean itxaropenak, fedeak, bizitzaren helburu sakonak horrek ematen dio kristauari, horrek ematen dio fededunari halako barne hortan ez galtzea sekulan bizipoza. Naiz eta momentu txarretan egon. Eta hala da, Jangoikoak ez digu esan erabat pozik egongo gerenik, edo dena ongi aterako zaigunik, edo mundu hontan dana perfektua izango denik. Baina bai eman nahi digula, karidadearen bidez, zoriontasunak praktikatuz, Jangoikoaren egia eta justizia bilatuz, Jangoikoaren fedea, Jesusek ekarri digun Jangoikoaren fede hori bihotzean sentituz hala eman nahi digu, bihotzeko bizipoz eta zoriontasun sakon bat. Hoixe eskatzen diogu eman dezagula Espiritu Santuaren bitartez. Eta gure eskariak burutuko ditugu, hain zuzen ere eskatuko dugu oso bereziki egunero bezala koronavirusa sufritzen ari diren guztien alde. Izugarria da, mundu guztian zabaldu da,
toki aberatsetan, toki pobreetan, denetan ikaragarrizko eszenak ikusten ari ea. Eta egia da beti pobreek okerrago pasten dutela. Eta horietaz guztietaz akordatu behar gera. Kristagontzako ezinbestekoa da konpasioa eta solidaridadea. Hau da, ez gaitezke hotzak izan besteen sufrimenduaren aurrean. Jesusek ez zigun holakorik erakutsi, kontrakoa baizik. Eta hoixe sentir ezagula denok. Batzuk besteekin elkarri lagunduz, elkar konpartituz, elkar maitatuz, danok batzuk besteoi indarra eta poza eman dezaiegula elkarri. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jangoikori eskaintzerakoan, jainkoa goresteko, gizona salbatzeko. Jauna, gure otoitzak eta gure eskaintzak gogozkoak izan daitezela zuretzako, eta zure graziak garbiturik modu duinan parte har dezagula zure maitasunaren sakramentu honetan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bitartez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osanna, Osanna, Osanna zeruko jenetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeruko jenetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren turri, santu egizkizu bada. Ogi tardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezera lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakeak gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zuria dezu erregetza, zuria ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, Jainkoaren bildotsa munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, Jainkoaren bildotsa munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baina esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialdun beti erekoa, Jesu Kristoren pizturaren bitartez, betiko bizia berritu duzu. Egizu, Pasko sakramentuek
gugan fruitu ugaria sor dezatela, eta gure bizitzak sendotu daitezela haien bidez. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guzialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Regina Celi, letare, alleluia. Quia quen meru isti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.